asko, goizo da, eta ordu gauetan oneraino etortzeagatik, eskerrik asko gonbidatu gaituzten hori, eta hasiko dugu gaurko saioa. Lehenengo... Bai, zuten da? Bai. Entutan dago. Bai, eskuta dago. Bueno, lehenengo... Carmenek hitz egin du jabeko intelektualari buruz eta ikusten duzuenik egile eskubideak terminoa erabiltzen dudala. Sinonimoak dira. Egile eskubidez hitz egiten ari garenean, jabetza intelektualaz ere hitz egiten ari gara. Sinonimoak dira, esanahi berbera daukate termino biek eta hemengo azalpenean erabiliko ditut bata zein bestea, inolako diferentziarik gabe bata eta bestearen artean. Jabego intelektuala gehiago dagokio kontzeptu moduan Espainiako propiedad intelektualari edo kontzeptu horri eta egile eskubidea gehiago da kontzeptu anglosaxoiaren itzulpen bat copyright horrek, baina hemen Europan gabiltzan honetan, nahiz eta leku batzutan copyright horrek eskubide batzuk eman jabetza intelektuala, jabego intelektuala Europan apur bat diferentea izan, baina Espainiako mailan eta Europako mailan gabiltzan ez, egile eskubideak zein jabego intelektuala sinonimotzat hartuko ditugu eta esaten dudan moduan biak bata zein besteak kontzeptu biak erabiliko ditugu esanahi berberarekin. Nire ustez egile eskubidea kontzeptuak hobeto azaltzen du lan baten inguruan egile jakin batek daukan ahalmena lan horren gainean eta uste dut eskubide hitza euskeraz ere oso egokia dela ahalmen horren berri emateko. Orduan, hemen egingo duguna da, batez ere Espainian indarrean dagoen jabetza intelektualaren edo egile eskubideak arautzen dituen legea oinarritzat hartuta, lege hori azaldu eta hortik eratortzen diran eskubideak, hortik eratortzen diran obligazioak zeintzuk diran azalduko ditugu. Jakin da ezazuela lege hau 1986tik dagoela indarrean Espainian eta harrezkero 1986tik onera Europan egon diran direktiben ondorioz aldaketa batzuk jaso izan dituela, baina oinarrian legea hori dela. Aurretik, 1986garren legearen aurretik, bazegoen 1987ko legea Espainian indarrean, ikusten duzuenez oso iraunaldi txikia izan zuen 1987tik 1986 bitarte horretan. Ikusiko dugu, gero bukaeran, ze arau aplikatzen zaio denbora bakoitzean sortutako egile eskubideari, eta aurreko legea 1987tik aurreko legea 1879koa. Ikusiten duzuenez, 1879tik 1987ra epeluze horretan egun urteko epe horretan egile eskubideko oso garapen txikia izan zuten, bazeuden egile eskubideak, onartzen ziren egile eskubideak, liskarren bat eta gatazkaren bat ere sortu zuten auzibideetan, baina etzan Espainiako konstituzioa, Espainiako zuzenbidean edo zuzenbidean oroar pisu handia zeukan gai bat. Ostera, 20. mendeko bukaera horretan, askoz pisu handia hartu dugu horrek, eta ja 1987an hori berriro arautzeko premia ikusi izan, eta premia horren, eguneroko aldaketa horrekin, teknologia berriak, eta oroar egile eskubideak jasotzen diharduten pisu gehiketa horrekin, ikusi izan 1986an atzera lege berria egiteko premia, eta esaten dizuedan moduan 1986tik gaur bitarde horretan arte, azkenengo 20 piku urte hauetan, aldaketa desente ari da jasotzen, baina beti ere legeak oinarritzat hartuta. Eta batez ere aldaketa horiek diotzuetan moduan datoz Europako direktibak moldatzetik Espainiako zuzenbidea. Zertaz dihardugu egile eskubidez edo jabetza intelektualaz dihardugunean? Gabiltza berbetan literatura, arte, zientzia, lan baten egileari lan horren gainean dagozkion eskubidez.
edozein lanari, lana egite utzarengatik. Hoi importantea da, ze askotan, eta, bueno, uste dut gero komentatzeko aukera ere izango dugula, galderetan izaten da, bueno, hori erregistratu beharra dago, ez dago erregistratuta, norena da lan hori, norena da idatzi hori, norena da artelan hori, musika hori, partitura hori, ez baitago jabetza intelektualaren erregistroan inungo aipamenik horren erregistroena. Berdin da, erregistratzea egokia izan daiteke, komenigarria izan daiteke froga kontutarako. Frogatzeko, hau nik erregistratu dut, beraz badago presuntzio bat esateko nirea dela. Baina horregatik, erregistratzeagatik bakarrik ez da nirea. Egilearena da egite utzarengatik. Eta erregistroa ez da beharrezkoa egiletza frogatzeko, baizik eta presuntzio bat ematen du, laguntza bat ematen du horretarako, baina egiletza eta eskubideak ematen duena da sortzea berak. Nik sortu dut obra bat, sortu dut musika bat, sortu dut bideo bat, sortu dut artelan bat, edo zientzia idatzi bat, eta beraz egile naiz. Eta ni horrekin jo naiteke edozein tokitara, esan ezu, ni egilea naiz, niri zor zaizkit, honek ematen dizkidan ezukidean. Ikusten duzu esan dugu literatura, zientzia, artea, edozein arlo. Eta zeren gainean gabiltza berbetan. Hor, ipini dizkizuet adibide mordua legeak berak aipatzen dituenak, baina hori adibideak besterik ez dira. Ez dira horra gortzen zeren gainean sortu daitezken egile eskubideak. Izan daitezke liburuak, eskuorriak, eskubideak, hitzaldiak. Zuek irakurle batean zaudetenez, turismo gida bat izan daiteke egile eskubideak sartu dituena. Gero, ez bakarrik, paperean edo ordenagailu batean idatziz pentsatu ditzakegu euskarriak, oza, lanak, bezita, musika, antzerkia, zinematografikoak, arte plastikoen inguruan, eskulturak, margolanak, marrazkiak, arkitektura eta ingeniaritzalaren proiektuak baita ere, planoak, maketak, horrentzuko zinduten azken aldian Kalatrabaren zubiarekin eta izandako gora berak, ez dago pasarelan, egokiote zen, pasarela aldatzea, egile eskubideetan oinarrituta. Hor egontzen baita ere Galdakaon patata zegoen, patata esaten zioten eskultura bat, lekuz aldatzea zilegi izan edo ez, eta hor egileak auzitara jo zuen esanez bere egile eskubideetan oinarrituta ez zegoela eskultura hori lekuz aldatzea. Guzti hori egile eskubideak jabetza intelektuala kontutan hartuta, horrek ere sortzen ditu egile eskubideak. Baita ere, topografiari, geografiari edo zientziari buruzko grafikoak, mapak, diseinuak, argazkilarentzako lanak eta argazkiak, legea garai batean argazkilaritza lanak eta argazkiak nola bai banatu, ez dut ikusiko dugu gero zalde egon daiteke bien artean, eta baita ere ordenagailu programak. Baina dinotzu edan moruan, zerbait dago ejemplifikatiboa da, ez da agortzen hemen. Eta gainera, teknologia berriek eta ematen duten zerarekin, aukerekin, etorkizunean, behar bada, posible da zerrenda zabaltzea. Adibidez orain sukaldariak ere egile eskubideak eskatzen hasi dira sortzen dituzten platerren gainean. Momentuz hori ez dago legean, eta momentuz hori ez da hartzen egile eskubideko objektu moduan plater horrek. Baina behar bada, etorkizunean bai, eta sukaldaritza eta gastronomia inditzen ari den moduan, nik ez dut ukatzen, behar bada hemendik, ez dut aztertzen hemendik bosta marrundera, behar bada horrek egile eskubidearen barruan egotea. Baina hori ez dakigu. Momentuz, ez dago. Eta zer gehiago bai, itzulpenak eta egokitzapenak horre eratorriak esate zaizkionak badaukagu jatorrizko lan bat, badaukagu euskerazko testu bat, hori frantsesera itzultzen da, eta itzulpen horrek ere egile eskubideak sortzen ditu. Baita ere, edozein obraren berrikuspenak, eguneraketak, oharrak, bildumak, laburpenak, musika moldaketak, aurretik bazegoen beste obra batean oinarrituta, obra berri bat egiten dugunean moldaketa horren ondorioz, adibidez, hartzen dugu musika bat, musika hutsa den
komposizio bat, eta horri letra bat gehitzen diogu, hori moldaketa bat izan daiteke. Orduan hor gauza berri bat sortzen da, lehen musika bat geneukan tokian, orain badaukagu, kantu oso bat, musika gehi letra, moldaketa bat izango litzateke, eta eskubide berriak sortuko lituzke beste lan berri horrek. Eta baita ere, literatura edo zientzia lan batek edozein eraldaketa. Orduan, ikusiko dugu, nola, hemen, pizka bat aurreratzen nabil, baina bi obra eduki beharko ditugu kontutan. Lehenengo jatorrizkoa eta gero eraldatutakoa. Itzulpenaren kasuan eduki beharko dugu kontutan lehenengo Obabakoa, adibidez, euskarazko bertsioan, eta gero eduki beharko dugu kontutan Obabakoak frantseseko bertsio horretan. Berdin musikan, zein beste edozein arlotan. Bi lanen gainean edo eratorritako lan guztien gainean hartu beharko dira kontutan egile eskubideak. Obra berri horiek ere eskubide berriak izango baitituzte, lehenengo jatorrizko egilearena kontutan hartuta, eta bigarren eratorritako obra horren gaineko eskubideak kontutan hartuta. Dana da egile eskubideak? Ez. Danak sortzen dan testu orok ez dauka, sortzen dan lan orok ez dauka egile eskubiderik. Zerkez, eta hauek ere legean espreski jasota daude. Zuei behar bada tokatu zaizue. Lege edo erreglamenduzko zedapenak. Alkateak dekreto bat egiten duenean, gobernu batzordeak erabaki bat hartzen duenean, hori idatzi egiten da, berdintzait, plegu bat, jaietako bando bat, edo kontratazioko beste zer. Testu horrek, lan horrek, ez du egile eskubiderik sortzen. Adibidez, orain aipatu dut, eta hau da, martzan datorkidan, gogoeta bat, alkatearen bando bat, edo jaietako alkateak egiten duen agurroietako bat. Normalean izaten da aurreko urtetik moztu eta pegatu eta oso txurrerian egindako gauzak izaten dira, ez baitzen dik irakurri ditudanak orain arte. Baina pentsa ezazuen, badatorrela urten alkate sortzaile bat, eta poliki sortzen duela bere testua, lan bat hartu duela, eta testu berritzaile bat, edo pizka bat kortapega horretatik kanpo dikoan testu berri bat sortzen duela bando horretan jartzeko. Bando horretan edo esku horri horretan programa jaien hasierari emateko. Ez da erreglamenduzko ertzertzean, ez da erreglamenduzko zerapen bat, eta badauka sormeneko eta berdintasuneko ezaugarri hori. Orduan, behar bada hori ere defenditu ahal izango litzateke, horrek egile eskubideak, egile eskubide batzuk sortzen dizkiola autore hori, egile hori, ez da? Epailearen erazpenak ere ez dute sortzen egile eskubide. Epaileak ematen dituen epai horrek, berdintasun arlotakoak, ez dute sortzen. Ez da ere erakunde publikoen ekintzak, erabakiak, liderazioak, irizpena, gobernu batzordeko aktak, udal guztietan edo erakunde guztien barruan eman daitezke erabaki horrek. Eta ez da ere horien testu guztien itzulpena. Herri honetan horren bizifaloa garen ez, beti euskeraz eta erderaz eta euskeraz, jatorrezko testuak ez badauka egile eskubiderik, horren itzulpenak ere ez du sortuko egile eskubiderik. Horren gainean ezin dugu berba egin egile eskubidez. Zenbat denbora eduki behar dugu kontutan egile eskubidetarako? 1986ko legearen ondoren, egile eskubide horrek iraungo dute egilea bizidan bitartean, eta hortik aurrera, ondoren 70 urtez. Ojo, nabilela 1986tik onera, berbetan. 1987ko legeak, 1987 eta 1986 artean, indarrean zegoen iraupena 60 urtekoa zen. Orduan, hor badago, zerapen iragankor bat, 1986ko legean esaten duena, 87 eta 86 bitartean hildako egile eskubideak ez dira izango 70 urtekoak, baizik eta 60 urteko iraunaldia izango dutela. Orduan hor, bat
autore esarrekin edo lanean baldin bazabizte, hori kontuan izateko punto bada. Zein urtetan, izen persona hori, baina, behintzat hemendik aurrera bilatzen dela, 96-tik aurrera bitartean, 70 urteko epea izango da. Egile eskubideak indarrean dauden epe hori. Esango duzue, egilea biziran bitartean, berak kudeatuko ditu bere eskubideak, berari dagokio erabakitzea, nola kudeatu, nori utzi, nori ez, zer utzi edo zer debekatu. Egileari berari egokituko zaio. Dina, hiltzen danean berari ez. Eta gure irakasle batek esaten zuen bezala, y cuando se muere el autor, nos encontramos con lo peor, los herederos. Oinordeko dagokie egilearen egile eskubide horiek kudeatzea. Eta, ikusiko dugu gero pizkatze bat, nolako, askotan arazoa praktikoak eman ditzake horrek, ez? Normalean oinordekoak bat baino gehiago izaten da, orduan zaila baldin bada persona bakar batekin solastea, talde batekin, oraindik zailago. Normalean egileak, badauka berak egin du, berak sortu du, badauka harreman zuzen bat, berak sortutako lan horrekin, oinordekoek, lana bai, baina igual balore krematistikoari ere, garrantzi gehiago ematen diot, en fin, interes diferente gehiago sartzen dira orduan jokoan, baina oinordekoak, lege oinordekoak, o legeak sartzen ditulako, edo testamentuan ipini dituelako egileak berak, hoiekin egin beharko dugu edozein egile eskubide kudeatzeko orduan baldin eta egilea bera ja hilda baldin badago. Lehenengo lana izango da, topatzea oinordeko horrek nortzuk dira, askotan ez dago hain argi. Oinordeko horre gainera, nolabait akreditatu egin beharko dute legezko oinordekoak direla. Bai, egilea testamentu gabe hiltzenez legeak berak ezartzen dituelako oinordeko horrek, edo bai egileak testamentu egin ondoren oinordeko horiek espreski izendatu dituelako. Oinordekoek askotan jakin ere ez dute egiten, benetan ez egile eskubide jabe direnek, edo jabe bai, baina igual kudeaketan ez da dute horrelako eskarmenturik, eta nik ezagutzen ditut oinordeko, ingo arazorik eman ez dutenak, eta enkanto bat danak eurokin tratatzea, baina beste batzu, egia esan, arazoak atintzen dituzu. Sartzen gara, egile eskubidearen, barruan. Zer esan nahi du egile eskubideak? Zertarako eskubidea ematen du lan baten gainean, egileak sortu du bere lana, sortu du bere musika lana, sortu du bere bideoa edo sortu du bere testua, eta ze eskubide dauka horren ondorio. Badakigu egile dela, egin duelako, inongo registroaren beharri gabe, baina behar bada komenigarri izan zaio registratzea, ala ez, berdin da, baina egile da. Orduan, ze eskubide dauka lan horren gainean. Bi eduki handi dauzka eskubide honek. Arlo morala eta ondarezko arloa. Oso importantea da bi arlo hauek desberdintzea. Arlo bakoitzak eskubide diferenteak emango dizkio egileari eta modu diferenteak kudeatuko dira. Eta baita ere, ilondoren pertsona horren eskubideak ere izan arlo moralekoak edo izan ondarezkoak oso tratamentu ezberdina izango dute. Arlo moral horretan, ze eskubide sartzen dira arlo moral horretan? Egileak bere egiletza horren aitormen horri dagozkion arlo moraleko eskubidea litzateke. Lana zabaltzea erabakitzu eskubidea. Ni egile naiz, erabaki dezaket lana argitaratzea, ala ez, lana zabaltzea, ala ez. Eta ze modutan zabalduko dudan. Nahi dut nire izenak infan dadila, nahi dut gaitzizen bat infan dadila, nahi dut anonimo moduan argitaratzea, hori nire eskubidea da hori erabakitzea. Egiletza aitor dakidala. Nik erabakitzen badut nire lana, nire izenarekin agertzea, leku guztietan agertu beharko da, lan hori nirea da, nire izena agertu beharko da. Edo gaitzizen batekin argitaratzea erabaki badut, hori ere horrela agertu beharko da. Lanaren osotasunerako eskubidea. Nik erabakiko dut, eta nik esango dut, lana osorik argitaratu behar bat, edo kentzekoetan zer kendu behar bat. Ze zati, edo ze hitz, edo ze konpas kendu behar da nortik.
nik erabakiko dut, nire baimenik gabe, egilearen baimenik gabe, ezingo da osotasun horretan inongo eskurik sartu. Beti ere, egilearen baimena eta adostasuna izango da. Horrekin lotuta, lana aldatzeko eskubidea. Nik badaukat lana osorik argitaratzeko eskubidea, baina momentu jakin batean ere badaukat. Momentu honetan iruditzen zait lan honen kapitula bat apur bat atzeratua geratu da, edo orain beste modu batera pentsatzen dut eta aldatu egiten dut. Jakina aldatzeko eskubide horrek talka egin dezake beste batzuen eskubiderekin. Pentsa ezazue, nik idazle, saldu dizkidala nire egiletzaren gaineko eskubideak elkarri argitaratu dezan. Eta argitaratu da liburua, eta handiz hilabetera, ben irakurtzen dut, eta gainera egin dizkidate komentario batzuk, eta hemengo kapitula kendu egin nahi dut. Nik badaukatu kentzeko eskubidea egilena izenez, baina horrek elkarri segurazko galera ekonomiko batzuk ekarri dizkio. Orduan tematzen ban, ez dut, benetan nahi badut eskubide hori aurrera eraman, egin ahal izango dut eta gauzatu ahal izango dut, baina elkarri kasu honetan, ordaindu egin beharko dizkio, kalte horrek, aldaketa horrek sortutako kalteak. Orduan, egia da, lan aldatzeko eskubidea dagoela edozein momentutan, baina beti ere, hirugarren persona batzuk edo hirugarren enpresa batzuk hartutako eskubidei kalte egin gabe. Aldi berean, horrekin lotuta, badago edozein momentutan lana merkatutik ateratzeko eskubidea. Baina eskubide hau baita ere lotuta dago hirugarren horiek jaso duten eskubide ekonomikoari kalte ez egiteko pentsatuta dago. Orduan, nik egile erabakitzen badut momentu batean novela hori merkatutik erretiratu egin behar dela, argitaletxeak jarri beharko naiz, esan behengo diotzu ze galera pentsatzen duzu izango duzula honekin, eta hau ordaindu egin beharko dizu. Legez ordaindu egin beharko. Usten duzuenez, batez ere, bi horrek lan aldatzeko eskubidea eta lana merkatutik ateratzeko eskubidea, nekez gauzatu daitezke. Segur eta ze egileri buruz gabizen berbetan. Behar bada Van Morrison egiri buruz baldin bagabiztira, baina lutxo egia, beste edozein euskal idazle, daukan kapazitatea ekonomikoa eta daukasun eragiteko gaitasuna oso diferentea da kasu batean eta beste. Zer beti ere, hirugarren horrek lehen eskuratutako eskubideak errespetatu egin behar dira, eta normalean eskubide ekonomikoak izaten dira. Eta lanaren alde bakarra eskuratzeko eskubide. Hauek dira eskubide morala. Ze berezitasun daukate eskubide moral hauek? Ezin dirala inoren du, nik bakarrik eduki ditzaket egilena izenez. Ezin dizkizut saldu, ezin dizkiot inori saldu eskubide moralak. Eta salduko banizkio, utziko banizkio, deusesa izango litzateke inorentze hori. Horregatik esaten dizut oso importantea dela arlo morala eta onurazko arlo hori eskubideen barruan zabaltzea, zer egingo dugu onurazko arlo horren gainean eta horrek ze eskubide diren, horrek bai inorendu daitezke, bai transmititu daitezke, baina eskubide moralak ez. Eta edozein transmisio horren gainean nuloa deusesa izango litzateke. Eta egileak ezin dio uko egin inongo klausulatan, inongo kontratutan, ezin dio uko egin eskubide horri, eskubide moral horri eta eskubide moral horrek ematen dizkio prerrogatiba guztiei. Edozein uko deusesa izango litzateke. Lehen esan dugu, eskubide moral hori ilondoren oinordekoek gauzatuko dutela. Momentu batean, monetik ero hitz egingo dugu horrek gainean. Daga dezagun eskubide morala, alde batera oinordekoek nola gauzatu dezaketen eskubide moral hori. Gero egingo dugu berba, eta guazen orain egile eskubidearen beste alderdira. Ondarezko arlo horretan. Hau zer da, ze ematen dio, ze prerrogatiba ematen dio honek egileari, gabiz ikutzeko gauzetaz, ez da jateko gauzetaz, osak krematistiko eta gabizinen. Bere lana, nahi gaben moduan, ustiatzeko eskubidea ematen dio ondarezko eskubide honek egileari. Eta orduan, badauka lana erreproduzitzeko, banatzeko, publiko horrean komunikatzeko edo eraldatzeko eskubidea ustea. Hori ematen dio eta erabakitzea horren gain hori nola egingo da. Lana erreproduzitzea, banatzea, komunikatzea edo eraldatzea. Fijatu zaitezte ondo,
lau puntu hauetan, ze hauek dira ondarezko egile eskubideen mamia. Hau da, egile eskubideen kudeaketa eta ustiaketa, arlo moral alde batera lagata, beti ere lau puntu horietan banatuko da, edo mamituko da, hobeto esan da. Orduan, zuek edozein lanaren gaineko gestioa egiten duzunean eskubideak eskuratzeko, emateko, horrekin, en fin, merkatuan zerbait egiteko eskubide horiekin, beti ere egingo duzue, edo lanak erreproduzitzeko eskubideak jaso, edo utzi, edo banatzeko, edo komunikatzeko, edo eraldatzeko. Zer da kasu bakoitza? Erreproduzitzeko da, kopiak egiteko, lan horren kopiak egiteko, bai argitalpen baten bitartez, bai fotokopia baten bitartez, liburu bat imprentan, ale diferenteak ateratzeko, eta hori kopiatzeko soporte jakin batean, euskarri jakin batean kopiatzeko. Banatzeko, ale horrek, fizikopia ale bakarrak dauzkagunean, lan horren ale bakarrak banatu egiten ditugu. Eta orduan, jendeak irakurri dezake lan hori, edo jendeak izan dezake egileak egindako lan horren gainean, nola hartuko du ale horrek bere egiten, edo erosten ditu, edo banatzen zaizkio. Hori da, banatzeko eskubidea, ja behin erreproduzitu dugula lana, ale jakin batzutan eta ale bakar batzutan, hori banatu egiten dugu, eta orduan egilearen lana horrela emango da aditzera, horrela kaleratuko da, ale horiek banatzen bitartez. Publiko aurrean komunikatzeko eskubidea, apurtxo bat, diferentea da kasu honetan, ez dago alerik. Hemen egiten dena da, lana ipintzen da euskarri batean, eta jendeak euskarri horretara konektatu bitartez, badauka lan horretarako sarbidea, adibidez. Interneten egitzen dugun lan bat, baina ez da bakarrik oraingo interneteko kontua, baita ere irratiz ematen den adibidez novela bat. Orduan, telebistaz ematen den gauza bat. Ipini egiten da euskarri horretak, eta jendeak ez du ale bana eskuratzen, baizik eta zuzenean sarbidea dauka lan horretarako. Eta azkenengo eskubidea eraldatzeko eskubidea. Ni egile naizenez, utzi dezaket nire lana eraldatzeko eskubide hori. Eraldatzeko zertarako, adibidez, itzultzeko. Itzulpen bat egin nahi baduten lanarena, lan hori eraldatu egingo da. Batez ere, erabilena hori izaten da, baina gero beste mila modu egon daitezke lehenik dugun adibidea. Egon daiteke musika bat, eta musika horrekin kantu bat egin, ja letra dauka kantu bat egin orduan. Musika hori eraldatu egingo da, ja letra hori sartuta, eta beste lan bat sortzen da. Berdin novela baten gainean antzerki obra bat egiteko, edo gidoi bat egiteko. Orduan badaukago jatorrizko obra, dala novela hori, eta izango dugu obra berri bat, eraldatu ondoren, eraldatzeko eskubidea ikusten baitan, gidoi bat egiteko. Idazle batek saltzen duenean bere novela bat, telebistarako edo zinerako filme bat egiteko, eraldatzeko eskubidea utzi egiten du. Liburu horren gainean gidoi bat egin dadin. Ez da liburua bere horretan hartzen eta liburua erabiltzen horretarako. Orduan, hor eraldatutako eskubidearen ondorioz, izango genuke alde batetik jatorrizko lan hori, lana, novela bera, eukiko genuke beste alde batetik, hortik eratorritako lan bat, gidoia bera izango litzatekena, eta behin gidoiarekin, beste eratorritako lan bat, beste elementu batzukin, filmea bera, beste elementu batzukin lotuko litzatekena, eta obra berri batekin. Ikusten duzu da eraldaketaren ondorioz lan desberdinak sortzen direla eta lan bakoitzak bere egile eskubidea sortuko dituela. Orduan, transmisio bakoitzeko eta eraldaketa bakoitzeko arauketa bat egin beharko da, kontratu bat egin beharko da, esateko zer usten da eta zer ez. Eta zertarako eskubidea ematen da eta zertarako. Orduan, ondarezko arlo honetan, esaten gabiltza, eskubide horiek inoren du transmititu egin daitezkela. Nola? Abogadoak latinajo horiek erabiltzen ditugunez, intervivos, kontratuen bitartez, edo mortis causa, intervivos, egilea bizirik dagoenean, berak kontratuak egin ditzake, bere lanaren gainean eskubideak arautzeko.
Edo, kontratu esaten dudanean, esan nahi dut arauketa bat. Badago adibidez, edizio kontratuetarako lanen idazlanen edizio kontratuetarako, legeak ezartzen ditu gero ikusiko dugu minimo batzuk zeintzuk diran, eta horrek nahi eta nahi ez ezarri egin behar dira. Beste kasu batzutan, adibidez, argazki ez gero hitz egingo dugula, argazki gainean, edo, ez balda liburu bat, zer esango dizuet, turismo gida baten gainean, beste elkarrizketa txiki baten gainean, edo beste liburuak ez diren lanak argitaratzeko kontratu hitza igual apur bat handi geratzen zaigu, ezta? Baina kontratu ez gabiltza berbetan edozein arauketa idatzia da kontratua kasu honetan. Zuri usten dizut, zer usten dizut, zertarako usten dizut, eta zenbat denborarako usten dizut. Zera horiek, puntu horiek jasotzen duen edozein akordio, edozein adostasun pribatu, alba da idatziz edo behintzat ordenadore bitartez, bi parteek adostasuna erakusten diotela horretaz nabil kontratu hitza esatu nahi dutanean. Ez kontratu bat, 5 orriko kontratu bat da araututa. Kontratu esan nahi du hitzarmen bat, non egilea eta eskubide horien lagatzailea ados ipintzen diran eskubide horien lagapenaren nondik norakoa zehazteko. Hori egin daiteke kontratu bitartez, idatze baten bitartez, interbigoz, egileak bizirik dagoela, eta mortiz causa, esamentu bidez, edo legezko erentziaren bidez, lehen esan duguna. Ja, egilea hiltzen denean, bere oinordekoak izango dira, ondare eskubide horien jabe, eta horiek kudeatu ahal izango dituzte, kasu honetan argitaratzailearekin, edo udalarekin, edo produktora batekin, zer egin egilearen lan horrekin. Eta eskubide moralak ez bezala, ondare eskubidei uko egin altzaile. Uko egin altzaile, zer esan ez du horrek? Utzi egin daitezkela, edo esan, hau ez dute zer egingo honekin. Osa, egileak erabateko disposizioa dauka ondarezko eskubideen gainean. Eta orduan, erabili dezake nahi bezala. Eta kontratu baten ondorio, sinatu duen kontratu baten ondorio, adibidez, beste kontratu bat sinatu dezake lehen utzitako eskubide guztiei uko eginaz, ez nik ez dut nire lana ustiatu nahi. Ez dut ustiatu nahi, eta ematen diot argitaletxeari hemendik aurrera, berak kobratu dezala, argitaratu dezala, eta horrek uko egin daiteke, uko egin altzaile, baina komeni da hori idatzez egitea eta behintzat jasota gera dadi. Ukoak gero jasoko dugu, baina ukatzeko modu bat, edo arautzeko modu bat, izan daiteke gero ikusiko dugu Creative Commons lizentziak. Bakizu copyrightaz, berbetan gabiz, egile eskubidei buruz gabiz berbetan, baina azkeneko urteetan batez ere copyleft, Creative Commons, edo eskubide horiek beste modu batera kudeatzeko moduak ere indarrean jarri dira. Azkenean, copyleft eta Creative Commons bakarrik da legeak egileari ematen dion ondarezko eskubide batzui uko egitea. Onartzen dira batzuk eta beste batzuk ez. Onartzen dut nire lana zabaltzea, baina uko egiten dio lan honen gainean baimenak emateari, ematen dut baimen zabal bat, eta uko egiten dio hau kobratzeari. Hori uko bada, eta hori da egileak prerrogatiba hori badaukalako, eskubideen barruan badagoelako eskubide hori uko egitea. Ikusko dugu lizentzia horrek ze eskubide ematen duten, edo zer ez, baina ikusten duzuenez oinarria hemen zer daukate. Onartzen dute horrelako lizentzia eskubide moralak, esaten da, lana eraldatzeko ere eskubidea ematen da, baina ondarezko eskubide hori uko egiten zen. Eta horren ondorio, egileari edo haren oinarreko beti baimena eskatu gartzaiela, eskubidea kudeatzeko. Eta ikusi dut, gero komentatuko dugu, egizuek egindako galderaren batzutan, baimena eskatu behar da, eske oso liosoa da, eske oso zaila da, eske eskatu egin behar da. Rollo gara, eske ematen du ez dagoela azter, baina eskatu egin behar da, egile eskubidea, jabetza mota bat dira, eta araututa dauden moduan, egileari
eskubide batzuk, prerrogatiba batzuk ematen zaio, jabetzak ematen du eskubide batzuk ondare horren gainean, eta orduan, jabe danez, erabili, beti baimen eskatu behar da. Este jabetza batzukin hori ez dugu zalantzan jartzen. Ni etxe baten jabea naiz, eta inork ez du zalantzan jartzen nire etxera sartzeko nire baimena behar danik. Izan zazue horren adibidea. Honek ere eskubidea sortzen ditu, eta hau ere jabetza bada. Eta berez, jabe ganez, beti baimena eskatu behar. Beti baimena? Bueno, orain guztietan moduan, batzutan ez, baina ez dukazu gutzitan, bitarteko erreprodukzio behin-behinikoak egiteko. Adibidez lan bat eraldatzeko, pasatu behar dugun formatu batetik bestera pasatzeko, eta bitartean eskatzen digun horrek eraldatzea formatu berezi batekituko, baina bakarrik modu utilitarista batean hirugarren formatu horrek grabatzeko. Horretarako ez. Pertsona fizikoek erabilera pribatuetarako ez dute eskubiderik eskatu behar. Guk gure gaztaluan grabatzen genuenean kasetean irratiko zera aura, kantu aura, orduan etzan eskatu behar baimenik, eta orain ez, baina beti erabilera pribaturako dagoelako. Horretarako pagatzen dute fotokopiadorek eta erreproduzitzeko gailu guztiek pagatzen dute tasa bat egile eskubidei egosten zaiena, kopiatu ahal izan delako, baina nik persona fiziko pribatu nahi zenez, nire erabilerarako erabiliko ditudan horretzengatik ez dut ez baimenik eskatu behar, ez ordaindu behar. Segurtasun zeretarako erreprodukzioak. Ertzaintzak egiten dituenak, eta beste erakunde publiko batek segurtasun helburuetarako egiten dituenak. Administrazio eta epai prozeduratan erabiltzeko erreprodukzioak, berdin. Ez esango dizuet, grabatzen badugu antzerki obra bat, irain batzuk daudelako bertan, eta gero persona batek irain horien kontura salaketa judizial bat ipintzen badu, reprodukziorik gero epaitegian grabatu dena eta epaitegian emango dena, horretarako ez da baimenik eskatu behar. Zaitasuna dutenentzako reprodukzioak, irabazi asmorik baldin badira. Orduan, 11 edo egiten badu erreprodukzio bat, eta braileak ipintzen badu lan bat, gainera hori eraldaketa bat dela, karaktere normaletan idatzita dagoen gauza bat, gero braille hizkerara pasatzen baduzu hor gainera eraldaketa bat baldin badago, baina ezintasuna o zaitasuna daukaten personak sarbidea izateko baldin bada eta hori egin duen erakundea irabazi asmorik gabeko baldin bada, ez da hemen eskatu behar. Aktualidadearen gaineko informazioa denean xede, hemen batzutan ere muga batzutan lausoa izan daiteke, ezta? Adibide bat, kalean zerki bat. Kalean ematen ari dela, bere izaten duen moduan, eta horko informazio bat, kalean gertatutak, pentsazuzue, kalean zerki bat egiten ari dela herriko plazan, eta bitartean, liskar bat egon da bi personen artean, izan dute burruka bat, eta, basagoen goite bet, etorri da eta grabatu du. Eta grabatu du, persona bi horien burruka grabatzearen ondorioz, azkenean bukatu du kalean zerkiaren irudiak ematen, eta banastu egin dira irudiak, aktualitatea dagoelako tartean, eta albiste hori eman egin behar dalako. Baimena eskatu behar du momentu horretan kalean zerkia grabatzeko? Ez, aktualitateak hor badaukalako horrelako preeminentzia bat. Galdera izan daiteke, eta horregatik esaten nuen muga lausoa, galdera izan daiteke, eta zenbat grabatu dezake zati bat, grabatu dezake osoa, horren arira, hor askotan, legeak ez du muga ematen eta hor kasuan kasu erabaki beharko da, baina aktualitaterako informazio emateko horretarako ezabaimenik eskatu da. Eta baita ere, musikalanen emanaldiak ekitaldi publikoetan. Etorri da udaletxera ez dakize kanpoko mandatari, eta Agur jaunak kantatu behar bada, Agur jaunak horrek ez da baimenik eskatu behar, ez dakiteko momentu honetan egilea
bizi dagoen, oinordeko ez dakit, baina ez litzaioke baimenik eskatu behar horrelako ekitaldi publiko baterako bere lana erabili ahal izateko, edo pentsazizue, edo errezitatu behar da poema bat, edo kantatu behar da ordo kasu horietan, ez da baimenik izateko. Askotan sortzen den galdera, osorik ez dugu erabiliko lan hori, baina nahi dut zatitxo bat bakarrik, nahi dut bakarrik aipu txiki bat, zati bat hartzea. Kasu batzutan, aipuak egiteko, derecho de cita, esaten zaien hori, aipu eskubidea, badago, baina oso zehartuta dago, oso mugatuta dago. Irakaskuntza edo ikerkuntzarako, aiputarako, iruzkinetarako edo analizi kritikorako erabili daiteke zati bat eta ez da baimenik esekular. Berdin, egunkarietako bildumak aipuak dira. Beti ere merkataritzako asmorik ez baldin badaukate, ez badira saldu behar. Egiten diran prensa laburpen horiek edo aipu horiek. Eta, nun dago muga, zati ez esanguratzuak zabaltzea informazio xederearekin. Adibidez, udal batean egiten bada, hilabeteko kultur programa, ez? Eta, kultur programa horretan, baliteke obra baten gaineko argazki batzuk sartzea. Normalian askotan, segun eta zeinek ematen duen, horrelako ja izaten dute promozioetarako da argazki batzuk utzi egiten dira. Baina beste batzutan, gertadakizueke ez izatea horrela, ez izatea promozioetarako edo argazkirik edo egiten duzuela aldizkari bat horren informazio emateko. Zer zati erabili daitezke? Zati batzuk baina baimen eskatu behar da, Legeak esaten du signifikatiboz, esanguratsuak. Zati esanguratsu bat ezin da erabili. Hori baino gutxiago dana. Zer da? Hori adostasun batean. Normalean jendeak ez du arazorik ipintzen promoziorako gauzak izaten direlako eta gauzak zabaltzeko moduan dalako. Baina beti ere helburu horrekin izan beharko da eta beti ere jakin beharko da zer zati erabiltzen da. Eta, hori da pelikuletako trailerrako ezela, erabili beharko ditugu ze eszena, hiltzailean orden esaten ez dutena. Aukerak eta bat egin beharko da, eta horrek baimenik barik erabili ahal izango dira, baina beti ez esanguratsuak direnean. Oinordekoekin, bagaude hemen, oinordekoekin. Oinordekoei baimen eskatu beharko zaie, baldin eta egile hori hilda baldin badago, eta eurak dira kudeatuko dutenak egilearen eskubide moralak eta ondarezko eskubideak. Zer gertatzen da oinordekoek uko egiten diotenean lan hori zabaltzeari? Gertadakiguke, Eibarko Udalak Toribio Etxebarriaren oinordekoek inventatzen nabil, ez dakit, esaten duten bezala inventatzen nabil. Ez dakit zer gertatu da, baina gertaliteke Toribio Etxebarria idazlearen oinordekoek erabakitzen. Ez, guk nahi dugu, hemendik aurrera obra hau erretiratzea eta ez dugu lana guztiatzen jarraitu nahi. Eta hori zaten dugu da, Toribio Etxebarria, herriko haula interes publikoko gauza bat da, eta interesa dauka hori aurrera eramaten. Zer egin oinardekoak beretan ezetza ematen baldin badute. Hala ere, baietzan, udalak tematu eta bere horretan jarraitu argitaratzen? Udalak eta erakunde publikoek badaukate prerrogatiba asko, baina kasu honetan epailearen gana joan beharko dute, prozedura judizial bat ireki beharko dute, prozedura zibil bat, udalak ez daude ohituta prozedura zibiletan oso nekez, baina egin beharko dutena da, baimena eskatu espresuki lan hori argitaratzeko. Segur asko lortuko dute, baina borrokatu egin beharko dute, epaitegian, jakina oinordekoek esan egin beharko dute zergaitik dioten uko eskubide hori eta zergaitik ez dute nahi hori zabaltzerik. Kasu hauetan, udalak askotan ez, beti udalak eta erakunde publikoek, udal ez nabilenean, erakunde publiko eta ez nabil administrazio guztiek
zuek lanean baldin bazabizte erakunde publiko batean, badakizue autotutela esaten zaio prerrogatiba bat daukatela administrazioek. Hau da, erabakiak hartzeko eta gainera erabakiak betearazteko. Beste oinezkoak ez daukagu prerrogatiba hori. Guk badaukagu erabakiak hartzeko eskubidea, baina niri zuk dirua zor baldin badidazu epaitegira joan behar dut hori deklaratzeko eta gero kobratzeko. Udalak ez, udala etortzen zaizu eta zuzenean dirua zor badiot enbargatu egiten dit kontua eta kitxe. Badauka esekutatzeko eskubide hori. Orduan, igual erakunde publikoetan lanean zabizenok oso ohituta zaudete horretan. Ezin da? Enbargatu egiten dugu. Ezin da? Bete egiten du. Udalak ematen du erabaki bat hori bete dadin. Kasu honetan ez. Kasu honetan ez. Hau, arlo zibila da, partikularren arteko arloa da, eta kasu honetan udalak, diputazioa, jaurlaritzak edo edozein administrazioak ez dauka eskubiderik modu bete erazle batean eskubide horiek argitaratzea behartzeko. Beste arlo askotan eskubide hori daukan moduan. Eta horren zer egin behar du? Baimen eskatu, epaiaren gana joan, demanda bat ipini, epaitegira joan, kasu honetan arrasaten izango balitz, Bergarako epaitegira. Eibarren, Eibarko epaitegira dagokion lurraldeko epaitegira, eta eskatu behar du espresuki hori kudeatzen segitu nahi duela, hori argitaratzen segitu nahi duela, horretarako baimena behar duela, eta zergaitik dan hori garrantzitsua bat. Hori Irietxeberriaren lanak, garrantzia handia daukalako, eibartarrismoa zabaltzeko, eta lan historiko hauta bestia. Eta orduan erantzun beharko dute oinarrikoak, esanek zergaitik ez duten nahi. Ez dugu nahi, gure asmatzen ari, gure osabak bere azkenengo urteetan, uko gintzion bere lanei, eta ja damutu egin zen, eta ja erabaki zuen, oia pentsatu zuen, ja dintzen zanean, ez zuela gehiago argitaratuko. Edo gure familiaren irudiari kalte egiten diolako, horrelakoak ere ikusten direla. Tokatzen da gure osabak kontatu zuela familiaren historia guztia, trapusar, trapusikin, goikoak eta bekoak, izan zu gaitzan bapakia. Orain ja, lagapak